700 agente gutxiago dituztela esan dute eta horrek herritarren segurtasuna bermatzeko gabezia dela azpimarratu dute. Aspalditik aldarrikatzen dituzte lan baldintza hobeak, iaz ere kalera irten ziren segurtasun sailari hobekuntzak exigitzeko eta arduradunen erantzunik ez dutelako jaso berriro hasiko dituzte mobilizazioak. Nolanahi ere, segurtasun sailak elkarrizketa ez dela eten esan du, 380 ertzain formazioa jasotzen ari direla eta hilabete honetan bertan 500 ertzain kontratatzeko lan eskaintzari ekingo diotela gogoratu dute. Hala ere, ertzaintzaren gabezien eta antolakuntza faltaren ondorioz, delituek gora egin dutela salatu dute sindikatuek. Etxebizitzetan lapurketak, sexu erasoak, emakumeen kontrako indarkeriak, iruzurrak eta abar, danak gorantza egin dute. Porrota ikaragarria dela argi uzten du honek guztiak. Ez duela ezertarako balio gaur egungo arduradunek inposatu nahi diguten eredu honek.